badira gutxienez 25 urte, egia esan orain berriak orain antolatzen ari geranak, baino aspalditik egiten den ekintza bat da. Zertan oinarritzen da jaialdia? Pixka da, inauterian inguruan. Betidanik elkartean antolatu izan dira, bai aur jaialdia eta baita ere damorra da. Eta orduan pixkat, da inauterien inguruan eta bereziki aurrei zuzendua, elkarteak antolatzen dituen bi ekintza bai. Harrera ona izan du, ezta? Bai. Azkenen, betidanik azkenen jaialdia leku askotan egin izan du da. Hasieran mozorro lehiaketa bakarrik egiten zen, udaletxean, gero frontoian ere urte askotan egin da. Hemen Leidorre zineman ere egiten da eta harrera oso ona. Da urtez urte, gero eta jende gehiago bai. Ikusi dugu txaranga hasi dela karnabaletako motorra berotzen. Hori da. Bai, beti ere jaialdiak beti hasieran eta bukaeran, txaranga, elkarteko txarangak ematen dio hasiera eta gero bukaera ere emango dio bai. Eta honekin gero arratsaldean kaldero saioarekin beste gauza da, baino bai, txarangak ematen dio beti urtero hasiera bai. Jakin dugu sariak ere banatuko direla aurrei, ezta? Bai. Jaialdia da, baina jaialdian aurretik astean zehar izen eman duten aur guztiak pasa dira, egin dute lehiaketa hori, argazkiak atea zaizkie, eta gero hor erabakitzen dute nortzuk diran irabazleak. Eta irabazle horien sariak orain maiatzen dira. Bestalde, aurreko asteetan, ikastetxe guztietan, bai Tolosa, Noeta eta Ibarra, ikastetxeetan banatu dira horri batzuk eta egiten dute baita ere marrazki lehiaketa bat. Eta marrazki lehiaketan inauteriak gaia izan da leloa, marrazki lehiaketako sariak ere orain banatzen dira. Eta zeintzuk izango dira sariak? Sariak izaten dira denetarik. Azkenean, bai Tolosako dendak eta ematen dituzte, sari ugarik ematen dituzte, Amianok bizikletak ematen ditu, Zidek ematen ditu, denda desberdinak ematen dituzte sari batzuk, horiek egiten dira zozketatu ere bai, denen artean, eta gero gehien bat dira oroigarriak. Panpin batzuk eta oroigarriak izaten dira irabazten dituzten sariak.